Ontza eta bere ama. Gaixorik zegoan baten ontza eta sendagarririk ez zegoala beretzat lurrean, erregutu zion bere amari egiteko santuai eskintza edo promesak bere osasunagatik. Amak erantzun zion, nere umea, egingo dut eskatzen didazuna, baina beldur naiz entzungo ez nautela santuak, oroi zaite zenbat lapurreta egin ditugun zuk eta nik Eliza barruetan, nola loitu ditugun aldare edo Eliz mahaiak. Ipuin honek esan nahi du gaitz handiak egin dituztenen oraezeko ezinbestezko eta esturatu zeunak eraginiko eskintza eta eskariak alperrak dirala, lehenago garbitzen ez bada bihotza. Santuak bere alde edo bando iduki nahi dituenak mugonez edo lehenaz irabazi behar dituela. Osasun egunetan atsegin eman behar dioela. Estura ordu eta gaixotasunean adizkide ongiletzat iduki nahi dituenak. Santuei ondo esan, eta lehenaz beren adizkide izan.